www.radiogoccia.info. Ikusi dugula, nola, Nafarroan beti izaten dela, oso ondo egiten dugula kudeaketa eta harro gaudela, ez? Eta hori ez dela, orain bertan ez dela batere horrela, ez? Hori esateko gezurra dela. Nafarroan hainbat eta hainbat, ez? Geizki egiten ditugu, guk bereiztetuko dugun, ez? Hondakinak eta hainbestetan, ez? Gainera kontaminazioa sortzen dugula. Eta hori ikusi dela bait adibidez Tuteran, Kulebreteko hondakindegian, eta ikusi behar dela ara eramaten dugula Nafarroako iaia erdia, ez, hondakinen erdia ara joaten dela Tuterara, eta baita ere ikusten dela nola Kaparrosoko makroetxalde horretan nola enpresa hori nola egiten duela kudeaketa oso kaskarra eta ara ere eramaten dela hondakin organikoak, ez? Hainbat mankomunitatean bereizten ditugun hondakin organikoak. Hondakin ia gehienak, erdiak, behintzat, leku guztietatik bai iparraldetik, adibidez, Bera edo Lesakatik edo bai Erronkaritik edo bidaiatzen dute Tuteraraino. Orduan hori izan daitekela 150 kilometro gutxi gora bera egiten dituenak, ez? Eta sakanatik ere. Orduan asko bidaiatzen dutela, ez? Zea hondakin horiek. Eta gainera han Tuteran, El Culebreten han tratatzen dira hondakin ez bereiztuak, ez? Denak nahastutak sartzen dugula kontenedore berdean, pues hori ara eramaten dela. Eta hori da Nafarroako gehiengoa. Orduan zer pasatzen dela? Bueno, pues han Tuteran oso kudeaketa eskasa egiten dela, ez da batere handik bereizten eta orduan bueno, pues oso gizke egiten dugula, ez? Eta gainera hori, hainbat bidaia egiteko pues hainbat gasolioa erre behar dela eta hori pues aldaketa klimatiko hori ez duela batere mesede egiten. Kontenedorearen eredu hau pues gainditu behar dela, ez? Begiratu behar dela nola lortzen dugula hori aldatzea. Eta adibidez izan daitekeela pues kontenedoreak, ez, giltzarekin edo tarjetarekin erabiltzea. Horrela pues ikusten dugula guk, ez, nola ardura daukagula eta horrela pues hobetzen dugula, ez, gure sailkalpena, ez, gure bereiztea edo besterik pues ateko eredu batera joan, ez, sakanara egiten dena, ez, eta hori dela alde bat, ez. Beste aldea dela, bueno, pues lekuan bertan tratatu behar direla zaborrak, ez? Ez eraman, ez, adibidez, Tuterara. Igual jarri behar direla hainbat planta txikiak eta gertu dauden lekuetatik ara planta txiki horretara eraman. Guretzat, eredua izan behar dela bai erraza, bai senzilloa, ez, ulertzeko, baita ere parte hartzailea, horrela bueno, pues denok arduratzen gara gure kudeaketaz eta ez planta handi batek, zeren planta horiek ezin dutela bereiztu, ez, zaborrak, eta baita ere izan behar dela publikoa, zeren bueno, lehen esan dugula nola bai Kulebretean FCC-en egiten duena edo bai HTN, bai Edeodieta Kaparrosokoa, bueno, pues oso kudeaketa eskasa eta txarra eta kontaminantea egiten dutela. Oh,